Kaixo guztioi, bideo honetan erakutsi nahi dizuet berriki egin dudan bot edo automata bat nola erabiltzen den. Eta zertarako eta aditzak ikasteko, frantsesezko aditzak ikasteko eta kontsulta egiteko egin dut hain zuzen automata edo bot hau Telegram berehalako mezularitza sistemarako. Hasteko esan dezagun nola funtzionatzen duen eta horretarako ba erabiliko dudan aplikazioa ba ordenagailuko aplikazioa da, hau da desktop aplikazioa deitzen dana. Hemen behan daukat, klik egingo dut eta hemen ikusten duzue ja ba nire Telegram sistema. Bilatzeko nik hainbat bot automata eta pertsona ditut sartuta, beraz bilaketa ona dauka, FR aditzak jarrita hor daukazue hain zuzen bot edo automata. Ederto, automata honetan topatuko ditugun gauzak oso arrazak eta bistakoak dira, letra guziak eta aditzak. Hortaz, ikusi nahi badugu teoria, hemen behan daukazue azkeneko botoian ipini du teoria, klik egiten dugu, eta hemen dago orain arte jarri duan teoria, eta horretan topatu alduzue frantsesezko aditzak nolakoak diren, eta zenbat konjugazio dagoen, eta horrelako gauzak, ezta? Aditz laguntzaileak, sarrera, aditza zer den, aditzen hiru konjugazioak, esan bezala, geroaldi hurbila, eta agintera ere bai, hor ikas dezazuen zelan den hori. Bueno, hori alde batetik, eta gero konsultatzeko oso erresa da. Konsultatzeko egin behar duzuen gauza bakarra da, ekuter, esate baterako, ekutera aditza, e, sakatzen dut, eta hor daukazue, orden alfabetikoz, antolatuta, ekuter, entzun, aditu, euskeraz jarrita, eta gero orain aldia. J'écoute, tu écoutes, il écoute, nous écoutons, vous écoutez, il écoute. Hortaz, orainaldia, momentuz orainaldia baino ez dut ipini, pentsa ezazue lehenengo mailan ari naizela, frantsesezko aditzak ikusten, baina ehunda berroeta mar laster berreun izango dira, berreun aditz inguru, eta horiek dira maizen edo usuen erabiltzen diren aditzak. Horretarako zenbait zerrenda ikusi ditut, eta horrelatxe da. Bukatzeko beste adibide bat, esate baterako P letra, P, eta preter esate baterako, hor daukazue aditza. Konjugatu eta hain zuzen ba, pertsona guztietan. Besterik ez, hau xe da FR aditzak bot izenekoa, berriki niretzat eta zuentzat ere egin dudana, eta espero dut zuek deskargatzea Storebot dendatik, eta beste bat arte, eskerrik asko.